Ekonomiaren inguruan eztabaida eta zeresan handia dago, baina nongo ekonomiaz ari gara? Krisialdi globala, erreskateak, banku handien eskandaluak, Gipuzkoarroi ere eragiten digu horrek guztiak? Noski baietz, baina bada ere gertuko ekonomia realitate bat, egunerokoa, geurea, Euskadiren eta Gipuzkoaren gizarte ereduarekin zerikusia duena. Euskadiko eta Gipuzkoako ekonomiaren oinarria industria da. Industria lehiakorra. Enpresa txiki eta ertainek osatu dute aspalditik Gipuzkoaren ekonomiaren ehuna. Enpresa horiei esker, Gipuzkoako jendartearen ongizateari eutsi ahal izan zaio. Ekonomiaren jabetza Gipuzkoan bertan dago orokorrean. Horri zor diogu neurri handi baten, deslokalizazioak eragin txikia eduki izana Gipuzkoan. Izan ere, enpresa gehienak familiarrak edo kooperatibak dira, lurraldearekiko konpromisoa erakusten dutenak. Azken urteotan, Gipuzkoako enpresek eta erakundeek berrikuntzaren, ikerkuntzaren eta garapenaren aldeko apustua egin dute. Ez bakarrik ikerkuntza zentroetan, baita enpresetan bertan ere. Eta enpresen, erakunde publikoen eta ikerkuntza zentroen arteko lankidetzari esker gauzatu da apustu hori. Inbertitzen dugu IGIG-an lehiakorragoak izan gaitezen merkatu globalean eta lehiakortasun horren adierazle izan daiteke zer saltzen dugun eta zer erosten dugun. Horrela, Gipuzkoako enpresek nazioartean zabaltzea lortu dute. Enpresa pribatuek eta kooperatibek aurrera egitea lortu dute. Eta Gipuzkoan lurralde oreka handitu da, baita ekonomia aktibitatean ere. Ekonomia horren oinarrian, Gipuzkoan oso sustraituta dauden balio batzuk daude. Industria tradizio bat, herritar askoren konpromisoa, ekintzailetasuna, eta Gipuzkoar enpresaburuek zein kooperatibistek izan duten bizioa eta gizarte erantzukizuna. Langile kualifikatu eta konprometituak, gauzak ondo egiteko jarrera, seriotasuna eta ahaleginaren eta profesionaltasunaren kultura. Hala ere, etorkizunera begira oraindik ziurgabetasun handia dago. Gizartea bera aldatzen ari da, eta ekonomiak horri erantzun behar dio. Erronkak handiak dira, nazioarteratzea, lehiakortasun eta eraginkortasun exigentzia handiagoak, estrategia beharrak, elkarlana, ikerkuntzaren aurrerakada, garapenari etengabeko bultzada eman behar izatea, alor berriak, ekintzailetasuna sustatzeko beharra. Etorkizuneko erronka horiek aztertzea eta horiei buruz hitz egitea beharrezkoa da. Gure ekonomiaren protagonistei hitza emanez eta Gipuzkoarrak protagonista eginez. Kaixo, ongi etorri ekonomia gurean saiora. Tokikom edabideko sarean Gipuzkoako eskualde baten ekonomiari argazkia ateratzen diogun saio honetara. Gaur bi emakume dauzkagu gurean. Kaixo, Aitziber Lola, hemen daukagu Orkestra Lehiakortasun Institutoko ordezkaria. Kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eta kaixo baita ere Begoña Beobide, Garapen eta Berrikuntza Urola Erdiko Garapen eta Berrikuntza Agentziako ordezkaria. Egunon, Kaixo, gaur Urola Erdiko eskualdeari aterako diogu argazkia. Urola Erdia 6 herrik osatzen dute, Azpeitia, Azkoitia, Errezil, Beixama, Zestoa eta Aixarnazabal. Eta 30.000 biztanle baino gehiagoko eskualde bada Gipuzkoako erdian kokatutakoa. Saiatuko gara gaur honi eta bertako ekonomiari argazki bat ateratzen gure gaurko bi gonbidatuekin. Aitziber, zuek lurralde desberdinetako lehiakortasuna aztertu duzue, nola ikusten duzu inguru honetako, eskualde honetako lehiakortasuna? Lehiakortasun maila nola dago Urola Erdian? Bai, guk eskuragarri dauzkagun datuetatik abiatuta egiten duguna da Gipuzkoa mailako, kasu honetan Gipuzkoa mailako eskualde desberdinen konparaketa bat,
azteko eta behin, lehiakortasunaren usteko erabiltzen ditugun bi adierazle nagusitan. Lehenengo adierazle ekonomikoa izango litzateke biztanleko barne produktu gordina. Eta hemen egingo bagenu, hau ez da lehiaketa bat, eta ez da gutxigo ere, baina egingo bagenu sailkapen bat Gipuzkoako kontutan hartu ditugun 11 eskualdena, Urola erdia izango genuke erdi parean, erditik beraxeago, 7. inguru edo hola. Ikusten duguna hemen daudela Gipuzkoako lehenengo eskualde eta azken eskualdeen artean sailkapen, nolabaiteko sailkapen honetan desberdintasun handiak, eta Urola erdian kasuan ikusiko genuke lehenengoetatik distantzi desente batera dagola, baina aldi berean azkena daudenetatik edo biztanleko barne produktu gordin baxuena duten eskualdetatik ere distantzi bat badaukala, ez da? Orduan, erditik bera gelditzen zaigu gure sailkapen, nolabaiteko sailkapen hortan, baina bueno, hori, distantzi batea bai goitik eta bai betik. Eta beste adierazle nagusia guk lehiakortasuna neurtzeko hasierako argazki bat egiteko garaian erabiltzen duguna, ikuspuntu ekonomiko batetik eta ikuspuntu sozial batetik garrantzitsua dena langabezi tasa izango litzateke. Langabezi tasarekin gertatzen zaiguna da, iturri desberdinetatik hartutako datuekin datu dantza badaukagula hor, ezta? Eta guri adibidez gertatzen zaigu guk hartu genituen datuekin gure analize egiteko edo hartzen baditugu garapen agentzia dauzkan azken datuak, ez dutela erabatean koinziditzen, ezta? Orduan guk ikusten dugu adibidez langabezia Gipuzkoako bataz besteko, baina pixkat altuagoa izango litzatekela, azken datuek agentzian Gipuzkoako maila, baina bataz besteko, baina baxuagoa izango litzatekela diote, orduan horri biliko ginateke, ezta? Baina azkenean garrantzitsuena hemen da, bai Gipuzkoa mailan, bai Gipuzkoako eskualde askotan, oraindik langabeziarekin inplikazio ekonomiko eta soziala dituen arazo bat daukagu, langabezia tasak oraindik nahiko genuke, baina altuagoa dira, oraintxe bertan 13% izan, 12% izan, hori azkenean datu dantza hori izango litzateke gutxienekoa, eta hori daukagu erronka bat, langabezia aldetik, berriro diot, ez eskualde honetan bakarrik, Gipuzkoa osoan ere bai, eta importantea da ikustea ze evoluzio daraman, kasu honetan evoluzioa positiboa da, gutxitzen ari da langabezia, eta ikusiko dugu gero saian aurreratzen joango gara, ikusi beharko genukena da, zer egin, datu hori oraindik eta hobea izan dadin. Aitziber, orduan Urola erdiko eskualde honetako ekonomiaren ezaugarriak zeintzuk izango lirateke? Aztertzen badegu eskualdea tradizionalki aztertu izan dugun hiru aktibitate, hiru jarduera sektoretan, lehenengo sektorea, esan behar da, lehenengo sektoreak Gipuzkoan orokorrean ez duela pisu handirik, ez da, lehenengo sektorea aipatzen dena, betiko nekazaritza, arrantza sektorea hau, ez da. Orokorrean Gipuzkoan ez du pisu handirik, ez da eskualde honetan ere, baina ikusten da, seguru asko eskualdean dauden herri txikien influentzia dela eta edo, bataz beste Gipuzkoan baina nekazaritzak pisu handia duela eskualde honetako enpleguan. Hala ere, esan behar da, 4% justu iristen dela enplegu guztitik lehenengo sektorea dedikatzen den jendearen enpleguak. Bigarren sektorera jotzen badegu, industria, sarrerako bidanera aipatzen zen, denodakigu Gipuzkoa oso probintzia industriala dela. Gipuzkoa barruan gero eskualden artean desberdintasunak badaude. Urola erdiaren kasuan ikusten dena da, naiz eta krisi gogor batetik datorren eta industrian, batez ere industrian krisi horrek
inpaktu gogorra izan eta, oraindik ere eskualde honetan industriaren pisua oso garrantzitsua dela. Konkretuki ikusten genuen, Goierriko eskualdea eta Debagoienaren ondoren industriak pisu gehiena duen eskualdea Urola erdia dela. Naiz eta hori esan duguna, iruditzen zaigu, krisiak industria suntsitu duela eta oraindik ere hori dena eta gero, oraindik ere industriak pisu oso handia izaten jarraitzen du eskualdean. Eta gero, hirugarren sektorera jotzen badegu, zerbitzutako sektorean, guk zerbitzuen barruan aztertzen duguna da, gauza desberdinen artean, ea enpresetara zuzendutako zerbitzuek ze pisu duten eskualdean. Ze gauza bada enpresa industrialak izatea, baina geroz eta gehiago azpimarratzen da enpresa industrialen lehiakortasuna hobetzeko enpresetara zuzendutako zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak ere izatea. Eta kasu honetan ikusten ez da nabarmentzen eskualdea sektore honetan, enpresei zuzendutako zerbitzuetan ez pisu handia izateagatik eta ez pisu baxua izateagatik. Erdibideko nunbaiten kokatuko litzateke eta hola, gutxi gora bera mapa orokor bat eman da hiru sektoren hau izango litzateke lehenengo argazki bat. Begoña, zuek garapen eta berrikuntza agentziatik errealitatea oso gertu, oso hurbiletik ezagutzen duzue. Zein da zuek egingo zenuketen argazkia baiara honetan, Urola Erdiko baiara honetan? Bueno, Aitziberrek komentatu duen bezala nik uste nahiko bat iti deula beak indako analizi hori, beakik datu kuantitatibuk oso esaktu dauzkebe, eta guk datu horiek kuantitatiboki eta kualitatiboki ere bizket ezautzeitu, ez? Langabezi inguruen esan duen bezala hori datuek bizket bada horrelako desadostasun puntu bat, baina gutxi gora bera hori 10 inguruen nengo gineke. Baina gehien bat preokupatzen zaiguna da, langabezi tasa horietan dauden pertsonan, perfilen eta adinez. Hor, inflexio punto bat, 2013ko urrilen euki genuen, garai hortan aliau ginen, 16,4ko langabezi tasata, eta positiboki, tendentzi hori jaizten jungea 11%. Baino, aldiz, langabezien dauden pertsonan, perfilek eta adinek, hor, okerrea juten nahi gea. Alde batetik esango genuke, momentu hontan, langabezitaz haundilena dakeula, 25 urtetik 45 urteko tarte hortan, hor, 49, hartzen malin baitugu gure datun arabera, 1601 langabetu dazkeu, apirilin arabera, horietatiken 49 justu adin tarte hortan kokatzeia. Eta 45 izango litzeke 45 urtetiken aurrea dauden pertsona jana. Eta hor jungo aldin magineke analizi datu horiek gehiago beratzen ikusiko genuke behaien ikasketan daola handikapa ondilena, ez? 10-etiken 6 dauzkebe derrigorrezko ikasketak. Eta 10-etiken 8 lanbidez iketa hartuko genuke. Eta beste datue ikusten nahi gana evoluzio hortan ez, 2013tik esan deun urriko datu txar hortatiken, junda pixkenaka hilotzen 45 urtetiken aurrea dauden langabetuen perfile. Garai hartan 19 suposautze zeben eta gaur egun 40 suposatze bordun. 4 urte hauetan, 6 punto hilo da perfil hoiena. Eta bestatetik alare, pixket datu positibuk ematearen ez, ikuste duna da 2017tiken aurrea, enpresak jendik kontratatzen hasi dila, gero eta gehiago lan eskaintzetan espezializazio punto bat eskatzea, eta gero perfil teknikuek, ikasketa gehiokin, baina hor badaolako eskaera punto bate, ez tebena eskatzen derrigorrezko ikasketak baino asko ze gehiago oin. Karo, besti da, ze temporalidade, ze egoera, zenbat ordaintzako ben perfil horietako jendiei, ez? Orduan, pixket positibue da, gure erronka nagusile eskualde bezala lantzeko da nola gap hori dauna, ez? Langabezitasa altu horiek, ondiken konsiderala izkenak 11-12 izen daitezkenak, enpresak eskatzen nahi zaizkigu ben lan eskaintza horiei aurre emateko nola bideralo izken. Hor badaolako gap handi bat. Hori da erronkatako bat. Aitziberrek esan du lehen, eskualde honetan pisua daukan jarduerarik handiena industria dela, dudagabe, ere enpresa esan duzunean behar bada industria horretan pentsatzen ari zinean,
Eta eskualde honetan badaude bi sektore tradizioz indarra handia eduki dutena, ezta makina erraminta eta altzarigintza. Bai. Tradizioz badaukate, historia bat, nola ikusten dituzuzuk bi sektore horietzek? Bai. Altzarigintzatik ikusita, egia esan datuek nahiko esanguratzuk dira, ez? Hor ikusitugun 2009ko datu batzu dauzkeu, nun garai hartan, gehien bat azpeitin, altzarigintza zehatu dalako, biderau dalako urte askotan. 586 enpleo zauzken, eta gaur egun 186 enpleo dauzke. Osea, ikuste deu, irutiken bat gehatzeala. Osea, irutiken bi zuntzitu indiela altzarigintzako sektoreen. Horrek dian ikusten datu zehazateula, ez? Esanguratzu edala, langabetu o afiliau ikuspuntutiken. Baina, esango genuke hor, nik uste altzarigintza oso aurrea pauso desberdinek ematen nahi dela alde batetik merkatu ikuspuntutik, garai batin igual merkatuen nahiko nazionala izetezan, konstrukzioek bultze eta hemen asko saltzezan, eta hori merkatu nazional hori, junda pixkenaka merkatu internazional o nazioartekotzeko merkatu eta zuzentzen, eta beste alde batetiken baitare produkto tipue, leheno, konsumitzaileena dirigituta zen bezala, oin kontraktea. Eskualdeko enpresak, bai elkarlanien eta bai behaiek alkar junta huez, bada hor merkatu handi bat kontrakteitzi jauna, eta hor ikuste deu, altzarigintzak desenteko saltu ematen nahi dela. Makina herramienta ikuspuntutik berriz, dudei, beti izen da makina herramienta gure beste sektore potentetako bat, eta 2013 urtin justu, 2013-2014 ingenuen mapa industrial bat, ez? Ze ikusten genuen nazan, atzenin krisien ondorioz, inguruko enpresasko aizitzaizkigula, eta ez gakenun argazki bat. Orduan, argazki hori atatzeko intentzio batekin, ingenuna da oso galdeketa exhaustibo bat, nun enpresai galdetze ginen, ze aktibidade, ze sektore, nazioarteko tzie bultzeta altzakaben ala ez, ze makinaria tipo zaukeben, software aldetik nolako kaute zauden, eta bar. Eta hoien artien, adibidez, makina herramienta pixket hartuta objektibo bezala, kontura ginena da, adibidez, eta makina herramientako azpisektore o azpi aktibidade bat behituta mekanizadoriana. Eskualdin genduzkela, 40 mekanizadore. Eta 40 mekanizadore horiek aiziela hilez azpireun enplegu lanin. Orduan, gutzako, azpisektore hori, azpiaktibidade hori oso kritiko bihurtu da. 4.800 enpleotiken zazpireun balimaien mekanizadorea bideraute daudenak, horrek guretzako asko esan nahi du, ez? Orduan, makina herramientak dauzken erronka horietatiken, ikuste duguna da, oin industrial 4.0, gero, ez komentako duela zerbaitek horren ingurun, aukera bat izan daitekela eta hor ondoko kaberra dakeula. Begoñak aipatu du makina herramienta sektoreak eskualde honetan daukan garrantzia eta horren inguruan zerbait gehiago jakin nahian, Munibe enpresara jo dugu euren jarduna gertuagotik ezagutze aldera. Makina herramientia enzi da gure orientatu dauden sektoretako bat. Makina herramienti bai baiaran bai badagoela makina herramientan egun importante bat, nun daudela pixket fabrikante desberdinek, makina fabrikante desberdinek. Gure lanak eso da, fabrikate hoxentzako, edo hoxek desarrollatzen duen produktutzako komponentien mekanizazizue. Mekanizazizue era desberdin dago mekanizazizue, ez gu hartze du azkini pisa baten bruto, makina hoxe berdinen komponente desberdinena izan izkebenak, eta pixket duna operazio desberdinen bikertez, plano bidez, bidatze izkun diseinota orientau, ez? Eta azkenin entregau. Ez makina herramienta bakarri, baizik eta sektore desberdin eta orientaute daude, ez? Eta merkau desberdin eta. Bai oin talde ikuspegitik, aukera gaixo daukegula baita ere igual leno, bakarka, enpresa bakoitze aiatzeetan lekuta aiatzeko aukeria, eta ikusten egia hor pixket oportunidadi. Gure bai proiektu berezitasun hori dauke, ez? Azkenin gehala talde bat, nun dagoela zoten 4 mekanizadorez. 4 mekanizazioa dedikatzen 4 enpresa txiki, familiarrak, hementxe 10 kilometron bueltan gaudenak eta inkluso pisatipo baten edo ambito konkreto batzutan kompetentzia izan lehizkebenak, ez? Hor, ontzan salto kualitatibo eta hor papel importanti jokauzun, oindala, 3-4 bat urte, denbori da markigu baitare, baiarako garapen agentzia egin, inorgi berretzen egin, elkarlanin, espazio desberdinek konpartitzen eta bar, eta ezaguera bat elkarrena badauke genuen, ez? Baina, onde 3 urte oito bat eman zan,
nun pixket, Iraurgi Berritzenetik bai ontzala alegin bat, espazio bat irikitzeko, nun enpresa ezberdinek kasu hontan gu, mai baten jarri, eta pixken elkarlan aukerak aztertzen juteko, ez? Da hori zen lehenengo hito bat, nun hasi ginen pixket elkar hobeto zautzen, eta bi urte irauntzitun prozeso batek, nun pasado zen gauza askok, elkar hobeto zautu, eta erretako batik iriki, bisitau, in situ, bakoitzen makina ikusi, pisatipo mekanizatzen izan ikusi, eta pixket ati iriki, ez? Eta horrek asko zabalduzun baita elkarrekiko konfidantzan irazten, eta eman gaitu prozesuk gaur egunin forma juridiko eukitzea, Munibe Group Machining Solutions bezala, ontxe 8 bat hilabeteo sortu zala, sozietate bezala, eta oina egia pixket ja operatiboki eta estrategikoki hortan laninez. Orduan bai dela elkarlan proiektu bat, beti gora sortu dena, baina bai lehenuo berri zendula baita ere, beste agente baten ikuspegi global ajeno bat, nun posibilita duna pixket lauron realiade hori amankomuntzen juti. Asko, erronka nagusek asko, ez esan dutan bezala, talde bezala, enpresa hauek historia launditza dugu, bakoitzak behar realidain, ez? Baina talde ikuspegitik proiektu berri bada, lau realidadeetaz elikatzeana, da horre dauke emateiuk kiston potenzialidadie, baina zubez baita ere zailtasunek, ez? Bai koordinatzako orduan, orekak bilatzako orduan, eta pixket solidetori bilatzako orduan. Erronka importantenetako da pixket proiektu hori gero eta konpartidu etie, eta barroa behire pixket proiektu solidifikatzi, ez? Era ambito ezberdinetan, eta gero da kanpoa behire pixket merkau berrizek bilatzie, bezero potentzial berrizek bilatzi, entenitzen dugu igual bakoitzek bere bakartasunetik lortzeko aukereik etzauken proiektu lortzeko aukeri mate gula oinez. Osotasune, konpartitzio lago ezaguera ezberdinek, baliabide ezberdinek, eta, potentziale hortan irazitu duela. Bai, entenitzen duela hori internamente ondo solidifika behar duela proiektue, kanpoa behire, lehiakortasun maila importante bat egin ertetzeko. Ikusi dugu Munibeko ordezkariak esan digunez nolako prozesua izan zuten elkarrekin ezagutzeko, eta gero ukiko dugu aukera hori polikiago ikusteko, baina begonia zuek ere Muniberen sorreran izan zenuten zer ikusia, nola bizi izan zenuten sorrera hori, nola gestatu zen sorrera hori? Guk alde batetik lau enpresakin, parte hartu zen, aparte oin hartzen nahi dien lau enpresakin, ja hartu eman ondile genduken atzenengo 10 urtetan, ez? Guk ezagutza zara deitzen genuen bazare prozesuetan parte hartzen nahi ziren lau enpresak, 10 urtien, konfiantzazko relazioek sustatzen, gestio eredu partekatuek egiten, berrikuntza soziala bultzatzen, beraien arteko hartu emanak bideratzen, ordu, bazeon, alako behaien kulturan eta bai gure kulturan hori sustatzeko, intentzio bat, ez? Eta baita ere behaietako bat obestek, bazaukeben alako idea bat esan ez, Urola Erdien, dakeu gai otegea, mekanizazio enpresa potente bat egiteko jakinda ez, guretzako gure ADN-en barrunda hola makina herramienta eta mekanizazioa. Eta hola, espazio bat iriki genion, nahi zeunak parte hartu, momentu hortan 5 hasi ziren, 5 enpresa, elkarlana intentatzen bultzatzen, eta, gaur, Jonek komentatu duen bezala realidade bada, ja soziedad bat bezala sortute da ona, eta, ilusio hondilekin bultzen nugu proiektu hori, eta, ilusio hondilekin ikuste dugu ja gaur egun bentsade realidade badala. Prozesu honetan aukera izan zuten elkar ezagutzeko, berak izan duenez, eta hemen agente desberdinek hartu zuten parte. Goazen ikustera Iraurgi Berritzenek nola sustatu zuen proiektua? Iraurgi Berritzen, Urola Erdiko udalek sustaturiko tokiko erakundea da, eta eskualdean garapen sozioekonomikoa naiz berrikuntza sustatzea ditu helburu. Bere organo gorenak, administrazio kontseilua eta patronatua dira, udal guztietako alderdi politiko eta Urola Erdiko enpresen ordezkariek osatzen dituztenak, elkarlan publiko-pribatua sustatuz. Zein da bere lan filosofia? Eskualdeko eragileekin elkarlanean egiten du lan, lankidetza publiko-pribatu estua bultzatuz. Eragileak protagonista bihurtuz, elkarrengandik ikasiz eta erabakiak partekatuz. Honetarako, jarduera bakoitzeko eragileekin elkarlangune ezberdinak sustatzen ditu. Enpresa, hezkuntza, enplegua, ekintzailetza, turismoa eta merkataritza. Bestalde,
Enpresa, hezkuntza eta eskualdeko udalen artean lankidetza zuzena ahalbidetzen duen kudeaketa kontseilua osatzen da hauen ordezkaritzarekin. Eskualdearen garapenerako estrategikoak diren proiektuak eta gune ezberdinen arteko lankidetza proiektuak aztertzen dira bertan. Lan eremu bakoitzaren gidaritzan, Iraurgi Berritzeneko teknikarien lantalde bat dago. Hauek, kudeatzaile eta fasilitadore rola dutelarik. Bere antolaketa ereduari esker, gune ezberdinetan identifikatutako eragileen beharrei erantzuteaz gain, Urola Erdiaren garapenean ekarpena egiten duten lankidetza proiektuak sustatu eta gidatzeaz arduratzen da Iraurgi Berritzen. Oro har, Iraurgi Berritzenen helburua, lan filosofia eta zeregina bere leloak laburbiltzen ditu. Nola? Elkarrekin, eragileekin gertutasunetik eta elkarlanean. Zer? Eskualdea, Urola Erdiko garapen sozioekonomikoa. Zertarako? Eraldatzeko. Eskualdearen garapena bermatuko duten berrikuntza proiektuak sustatzen ditu. Beraz, Urola Erdiko eragile ezberdinekin elkarlanean, eskualdearen eraldaketan diharduen tokiko erakundea da Iraurgi Berritzen. Itziber, zuk lehen egin diguzu argazki bat, ekonomiaren argazki bat, eskualde honetan, baina zuek lehiakortasuna aztertzen duzuen aldetik, gainerako aldagaiak, lehiakortasuna neurtzen duten gainerako aldagaiak, nola ikusten dituzu baiara honetan? Bai, lehen aipatzen genuen eskualdeko ekonomiaren egitura sektoreka, hori aipatzen genuen, ze pisu daukaten, nekazaritzak, industriak eta zerbitzuak, baina geraldi berean, batez ere industria eta zerbitzuen kasuan ikusi behar dugu baita ze egitura dagoen industria horren barruan, ez da? Ez da berdina oso maduroak diren industria batzuk eukitzea, industria berritzaile batzuk eukitzea, eta bar. Eta hori neurtzeko erabiltzen da, nazioarteko erakundetatik eta datorren klasifikazioa da maila teknologikoen araberako klasifikazioa. Enpresa industriala klasifikatzen dira daukaten maila teknologikoaren arabera. Maila teknologiko altukoak, erdi altukoak, erdi baxukoak eta baxukoak izango genituzke enpresa industrialen kasuan, ezta? Hemen ikusten deguna da, aztertzen badugu ze industria mota daukan Urola Erdiak, maila teknologikoari dagokionez eskualdea nahiko ondo posizionatuta dagoen eskualde bat dela. Kontutan hartzen badugu bakarrik establezimendu kopurua, tamaina eta enplegua kontutan hartu gabe, ikusten da maila teknologiko altu eta ertain altuko establezimentuen portzentaia altuena duen eskualdea dela. Gero beste gauza bada, mota honetako enpresen tamaina eskualde honetan, beste eskualde batzu tamaino txikiagoa dela, eta ordan enpleguan duen eragina nolabait txikiagoa dela. Enpleguaren arabera klasifikatzen baditugu, hirugarren lekuan edo geldituko litzateke maila teknologiko altu eta ertain altuko enplegua duten enpresen eskualdeen klasifikazio hortan. Ez da, orduan alde hortatik ikusten dugu datu oso positibo bat eskualde honetan. Ez da, ze motatako industria daukan. Noski gero ongo dira baita maila teknologiko baxuagokoak, beste eskualdetan bezala, baina printzipioz alde horretatik ondo posizionatuta dagoen eskualde bat izango litzateke. Eta zerbitzuetan ere antzeko gauza bat egiten da, zerbitzuak jakintza intentsitatearen arabera klasifikatzen dira baita, jakintzan intentsiboagoak edo ezain intentsiboak diren zerbitzuak izango genituzke ekonomia batean, adibidez ez da berdina ingeniaritzako zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa bat, hau jakintza intentsiboko zerbitzu enpresa izango litzateke, edo ostalaritzako zerbitzuetako enpresa bat, jakintzan intentsiboa ez den enpresa bat izango litzateke, ezta? Hau aztertzen badegu, hau da zerbitzuak, bailarako eskualdeko zerbitzuak aztertzen baditugu, jakintza intentsitatearen arabera, hemen erdi mailan dagoela ikusten da. Ez da nabarmentzen ez goitik, ez betik beste eskualdekiko.
Bai, hori izango litzateke beste aldagai bat guk nabarmenduko genukena, ezta? Industria barruan edo zerbitzen barruan zoom bat egin eta ikusi nola dauden bertako enpresak, ezta? Horretaz gain, aldagai sozialetan ere lehen aldagai ekonomiko-sozial garrantzitsu bezala langabezia aipatu dugu, langabeziaz gain, aldagai sozialetan beste zoom bat egiten badugu, demografia, batez ere demografia aldetik eta lehen aipatzen zuen Helenak sarreran 30.000 biztanle inguruko eskualde badala, beste eskualde batzukin konparatuta nahiko tamaina txikia, eta guk hemen ikusten duguna, aztertzen dugun aldagaietako bat, biztanleriarekin erlazionatuta dentsitate demografikoa, eta dentsitate demografikoan Tolosaldearekin batera eta dentsitate demografiko nahiko txikia daukan eskualde bada, beste eskualde batzukin konparatuta, ezta? Donostia edo Bidasoarekin konparatzen badugu, hori badaudelako azkenen herri txiki batzuk eta horiek dentsitate hori nolabait jaisten dutelako, ezta? Bigarrenik, baita indikadore demografiko hauetan eta guk aztertzen dugun beste gauza bada populazioaren adin estruktura. Adin estruktura aztertuta aztertzen badugu dependentzi tasa izango litzateke lana egiteko adinean dauden pertsona bakoitzeko zenbat dauden 16 urtetik bera eta 64 urtetik gora, tasa hori aztertzen badugu ez da Gipuzkoako beste eskualdeen desberdina, hau da, lan egiteko adinean dauden eta lana ez egiteko adinean dauden arteko erlazio hori gutxi gora bera beste eskualdekiko antzekoa da. Bai ikusten dela, nabarmentzen dela eskualde hau, zahartze indizea kalkulatzen badugu. Zahartze indizean kalkulatuko bagenu 75 urtetik gora daudenen kopuruarekiko, 16 urtetik bera daudenen kopurua zein den, Gipuzkoako indize baxuena daukan eskualdea da. Zifreakola botata ez digute agian gehiago izango, 1,7ko indize badauka eta Donostiak adibidez, Donostia oso hiri zaharra izango genuke nola esateko, Donostiak 1,9ko tasa badauka. Bai, ordan nola esateko adineko eta gaztetxoen arteko erlazio hori positiboa, nahiko positiboa izango litzateke beste eskualdekin alderatuta, eta hau etorkizunari begira eta kontutan hartuta sartzen ari den gizarte batean bizi garela, datu positiboa izango genuke. Lehen aipatzezun Begoñak formakuntza eta formakuntzak ze erlazio daukan langabeziarekin, berak aipatzen zuen bezala beti bai eskualde honetan, bai gainontzekoetan halako erlazioa dago, ezta? Formakuntza maila eta langabeziaren artean normalean formakuntza maila baxuenetan daudenengan izaten du eragin gehienak krisialdi ekonomikoak, langabeziak eta bar. Horren garrantzia ikusita, guk aztertzen dugun beste aldagaietako bat formakuntza maila izango litzateke, eta ikusten badugu eskualde honetan, beste eskualdekin alderatuta, populazioaren ze portzentaiak daukan langabezik eta mailako formakuntza bat, edo unibertsitate mailako formakuntza bat, hemen bai ikusten dela nolabaiteko ahulezia bat, beste eskualde batzutan baino tasa baxuago daude bai formakuntza profesionala eta bai unibertsitate mailako, goi mailako ikasketa dituzten jendearena, ez da, eta horrek gero, lehen nolabait dagoeneko aipatu da bezala, izango lituzke ondorioak bai langabezian eta bai bestelako aldagai batzutan, adibidez, enpresa baten berrikuntza egiteko garaian, negozioak egiteko garaian, zenbait eta jende formatuagoa izan, orduan eta enpresak berritzaileagoa izateko aukera gehiago dauka, produktiboagoa eta bar, ezta? Eta azkeneko aldagaia guk
neurtu izan deguna arlo sozial eta demografiko hontan migrazioarena da, atzerritar kopuruarena, erdi mailan kokatzen da eskualdea aldagai hontan, Gipuzkoan badaude eskualdeak migrazio tasa atzerritar tasa altuago dutenak, baita ere bajoago dutenak, hemen ez da nabarmentzen ez goitik eta ez behetik. Zuek Begoña pentsatzen dute garapen eta berrikuntza agentziatik aldagai horiekin egiten duzuela lan, ezta? Bai sektoren posizionamendua, biztanleria aldetik, dentsitatea, formazioa, etorkinen tasa, adin tasa, horre guztiak eragin egingo dizue, baina egin duzuen apostua eta egin duzuen apostua da elkarlana saretzeko, zein da zuek horri izan duzuen esperientzia, nolako mugarriak jarri dituzu elkarlan horretan? Bueno, a ber, elkarlana ikuspuntu desberdinetatik, ez? Atzenin, bultzatzen nahi geana da, bai enpresen elkarlana, bai ikastetxeen elkarlanana, bai udal ordezkarien elkarlana, ekintzailetzan elkarlana, atzenin ikusten nahi gehalako, bai elkarlanak eta bai saretze prozesuek, atzenin igual denbora luzeako emateitu bela beste ondorio klase batzuk eta beste emaitz batzuek, ez? Orduan, guk 2013 urtean genuen apostue ezagutza sari sortu genuenetik, sare bat, nun enpresak, ikastetxeek eta udalak parte hartze zeben, elkarlaneako, bai eskualdeako proiektu estrategikoek bultzauez, eta horrek eman digun ondorioa izan da, eredu hori, lana egiteko eredu hori, hor bideoen azaldudan bezala, zabaltzen jungala gure beste lan esparru guztieta, ez? Bai, enplegu aldetik, enplegu eragile desberdinekin elkarlana sustatzen nahi gea, ekintzaileekin mailek sustatzen nahi gea, elkarlan hori sustatzeko, bai merkataritza eta bai turismoen berdin, ez? Orduan, iraurgi berritzenen apustue, izango litzake elkarlan eta saretze prozesu guzti horiek bultzeu eskualdien etorkizuneako. Elkarlanetik abiatze zarete, baina baita ere ingurumenarekin ardura daukaten proiektuak ere sustatu izan dituzu, ez da? Bai ingurumena eta oso modan dagoen ekonomia zirkularra edo teknologi garbilen ikuspuntutik, ez? Hor ikusten nahi gea, erronka batzuk badaudela, baduela aukera batzuk baita ere gure itziarrek leheno komentatu bezala, ez? Sektore maduro betiko sektoreietatik salto bat eman berra dakeula, guri altzairuek eta egurrek hainbesteko min eman digun krisi honekadan berberrezkoa izan deu, pixket geure buru ere reposizionatzen sektore desberdinetan. Orduan, aukera bat ikusi genuen, bai ekonomia zirkularran, ingurumenan eta bar, pixkenaka, hor gure proiektu desberdinek bultzatzeko garaien. Eta hortan darabelgu, hondakinen valorizazioen, lehenengo sektorie bultzaiez, tokiko sustapena bultzatza, eta hortik jun berdeu. Bai, ingurumenaren ardura eta ekologiarekin ardura daukaten proiektuekin lehenengo sektorea bultzatze aldera, joko dugu orain sakona, baserrira eta bertan ikusiko ditugu Ioritz, Igarataondi eta Aiora Etxeberria, ezagutu dezagun euren proiektua eta euren lana zertan den. Unuzko ja 5 urte, hasi ginela, lehen lorazaintzen egiten lananik, eta betian nahi zenun bazarreko mundu gustatzen ziten da bertatik bizi nahi zenun betian igen. Iritu zuten aukeri zala, pauso hori emateo eta orduan ezpan honiten enula ingo gehiago, salto hori emati eragin duen orduan, eta etxego ezagin baita, eta pixkan naga lehenengo hasi ginen ardilegin eta baratzagin segitu genuen gero. Azeratila bakien nun biritzen izango zuen, ardilegin hasi eta baratza salto ingo genula. Eta gaur egunin alauea baratza gartu gula zaiga ondina, esparruia ondina, eta ardilegin pixkanaga txikitzen bezala joan gehala. Ioritz oen dela bat urte hasi izan bezala, ni orduan ikasten nahi nintzen, magisteritza egin nuen, magisteritza musikala. Eta orduan geho karrera bukau nunean, hori lista publikotan da sartu nintzen, da pixka zaineon, umezai nebilen lanian. Eta orduan hasi izan Ioritz, kontu honekin daia pixka eta nahi beti da nik uste ezen zai baratza, etxian da beti izan dugu baratzako eskor bat. Eta gero honekin etorri izanean, ordezkapen bat nun Bilbon listetatik deitu zielako, baina ez nun bi aldiz pentsau eta honea etorri nintzen.
Ni uste ekintzaile jaio ez dala egiten, egiteala. Ni nire kasun, nire nahi hau nola zan bazarti bizitzi, horren ondorioz ekintzaile bihurtu nauk. Gero baita, egin atxe eta ama bere alaien ekintzaile izenituan, orduan alde hortatik bildurroiek, pixket gutxillo, apoio gehiago eukitela baita. Baina ez, ekintzaile ni uste egiteala. Teknologia aldetik ni behin ez izan teknologia izalia eta gehiago esango nuke beti kontra ibili izan naiz, dena munduan kontra. Baina ikusiet baita guri oso ondo etortze zaigula, hori ez, lehen komentua du nahi horitzek, jendeakin komunikatzeko. Askotan, hain talde handitan ite deulana, kontsumo taldean nabar, oso ondo etortze zaigu danakin batea gauza oharri bolak eman behar ditugunean, danai batea esatea jaizu eta listo. Baratzen du digabe, nik uste atxurra eta baita oso ondo, eta ez da utzi behar atxurra, baina asko zobeto bizkarra zaintzen baldin badeu eta 70-80 urtekin ez zuti baldin badaude, ez? Nik uste aldan aurrapenik handianak inberdiala, hori, kontun hartuta lurra dela, zaindu inberdeula, hori dana. Ez, gure filosofia beti, zerat izan ginean zala, gure txikitasun honetan, beti inguru honetan txikilen moitzia. Ez zuela nahi, kiston batza egin, kiston negutu egin, ardipili jarri ez. Txikilen, beti diversifikau, bazarretik gaur egunin bizitzeko diversifika inberdik, eta txikitasun hortan, aldan zabalena, inguru gehiena hartuz, hor segitzia. Egileek baratzak inda, bailaran egiala gehiena zabaltzen, azpeiti, getari eta zarautzen gehiena gatxabiltzi da, ez gure ideare gehiago zabaltzia, baratzain. Egile hori ardilekin nola salto hori emati nahi deun, mamile egiten hasi behar diagu. Orduan, mamilekin pixket, bailaratik kanpo hori pixkat mogitu beharko duela. Oin errankoan nahuzuile da azkeunak, transformazio eraldaketak gela egiten egituk, eta hoxe, ardilekin pauso hori emati nolan edo, mamile egin da, ondo saltzeun pixkat, eta eraldaketa gune hori pixket indartzia. Baratza eta mamia, bai eskualdean eta baita ere bailaratik kanpo esan du Joritzek. Begoña, zuek ere ekoizleekin badaukazue proiekturen bat, ez da? Jantur lotzen ditu ekoizleak, teknologia berriak, turismoa eta azkenengo kontsumitzaileak baita ere nola bideratu duzue proiektu hori? Hau idea hau 2000, proiektua hobeto esan da, 2014 urtetik dara matzagu eta ontsaia bukatzen nahi da. Eta izan da proiektu berritzaile bat, Eusko Jaurlaritzako industria arlotik bultzatako bat, pixket kuriosu mateu ez, lehenengo sektoriek nola lotu leiken industria ikuspuntu doztatik, baina izan zen oso proiektu berritzaile alde hortatik, ez? Nola ikatiek, kasu hortan, nola lotu zeizkien eta industri puntu hori sartu leiken sektorie, lehenengo sektorea eta turismoa. Zuk esan dezun bezala, helburu nauziletako bat hoxe du ez, ekoizliek, kontsumitzaileek, sukaldaritza, turismoe eta basarritarrak, lehenengo sektorien lan aitebenak, nola ikatien bitartez dana lotzeko ekosistema bat sortu gehien bat tokiko produktuek bultzetzeko. Gaur badao alako kontzientzi bat, nik uste gero eta gehiagoa dijoena, bai egunekue, eta bai tokikue komeni ezagula danoi bultzetzie eta jatie. Orduan, pixket hori hartuta hildo bezala hori da proiektu honen bitartez bultzaun nabizen dena. Eta momentu honetan, Urola guztagarri ekimenakin, turismoko ekimenakin bat datorrenak. Tokikoa bultzatu, baina baita ere kanpora ateratzeko, pentsatzen dut ikaten bitartez, eta egin dezagun salto baita ere, ez? Nazioartera, Aitziber, zuek nola ikusten duzuen nazioartetze hori? Nola eman daiteke eskualdetik jauzia nazioartera? Komeni da, alda, badiardu egiten, nola ikusten duzu? Guk aipatu behar da, Eustat eta ICEX eta erakunde hauetan ematen dituzten datuak ez direla inoiz eskualde mailakoak, ez da? Orduan, zenbat esportatzen den zehazki bailara bakoitzetik esatea nahiko konplexua da, ez da? Eta gero askotan gertatzen dena da baita, baliokate baten bigarren maila baten baldin gaude eta guk beste enpresa bati saltzen badiogu eta enpresa horrek esportatzen badu baita ere, gure produktu azkenean
nolabait esportatu indela, ezta? Orduan, bueno, estadistikaen kontu hau nahiko konplexua da, baina bueno, nik lehen aipatu den bi sektoretan sakonduko nuke, ezta? Aipatzen genuen, eskualde hontan daudela bi sektore tradizio eta pixu haundia izan dutenak historikoki, eta makina herramienta eta altzarigintza, eta bueno, pixkat gustatuko litzeak egian, sakontzea bi sektore hauen konparaketan edo ikusten ze prozesu desberdin izan duten nazioartekotze prozesu hontan, ezta? Makina herramientarekin hasten bagea, makina herramienta sektoreak ez eskualdean bakarrik, Gipuzkoan orokorrean, eta bueno, autonomi erkidegoan, badauka dagoeneko tradizio importante bat nazioartekotze prozesu hortan, ezta? Esan dezakegu nazioarteko sektoretan oso kontsolidatuta dagoen sektore badala, eta gaur egun bertako makina herramientaren portzentaia altu bat nazioarteko merkatutan saltzen da, ezta? Esan bezala eskualdeko datuak ez ditugu, baina Gipuzkoako datuak hartzen baditugu adibidez, ikusten da modu erregularrean esportatzen duten enpresa kopurua nabarmena dela, hau da, urte ez behin makina bat saldu genuen Frantzian eta listo, baizik eta urtero gure fakturazioaren portzentaia importante bat atzerreko merkatutara dijoa, holako enpresa kopuru garrantzitsua daukagu. Zifra garrantzitsu bat esportatzen duten enpresan kopuru garrantzitsua daukagu baita, 50.000 eurotik gora esportatzen duten enpresan kopurua makina herramienta sektorean nahiko handia da. Gipuzkoak gehiena esportatzen dituen produktuen rankina hartzen badugu, makina herramienta lehenengotakoa izango litzateke, ferrokarrileko, trenbideko produktuekin eta beste bideohiru produkturekin batera, eta gero baita aipatu behar da, estatu mailan hartzen badugu, estatutik esportatzen den makina herramienta guztiaren ehuneko 40 edo Gipuzkoatik ateratzen dela, eta beste portzentai altu bat Bizkaiatik, Euskal Autonomia Erkidegoak pixu handia du. Merkatuen dibertsifikazioari dagokionez, lehen aipatu dugu, nazioartekotze kontsolidatu bat duen sektore bat dela, eta merkatuen dibertsifikazioan ikusten da. Makina herramienta sektoreak Gipuzkoakoak beti ere esportatzen duen ehuneko 52 edo gutxi gora bera, erdia edo Europara dijoa, beste ehuneko 20 dijoa Ameriketara, eta parte importante bat ere dijoa Asiako merkatuetara. Nahiko da sektore bat edo produktu bat geografikoki salmentak nahiko dibertsifikatuta dituenak. Eta azken urtetako merkatu printzipalak nazio mailara jaitsita ikusten baditugu dira Amerikako Estatu Batuak, Txina eta Alemania. Azken 4-5 urteetan, behin eta berriro, ranking bat egingo bagenu esportazioak Gipuzkoako makina herramienta esportazioa nora doazen, behin eta berriro, 3 herrialdeok azaltzen zaizkigu. Txina, Amerikar Estatu Batuak eta Alemania. Altzarigintzara pasatzen bagea, oso mapa edo argazki desberdina izango genuke. Lehen Begoñak aipatzen zuigun, nolako atzera pausoa eman duen sektoreak eskualdean, 3tik 2 lanpostu edo galdu direla. Begoñak aipatzen zuen klabetako bat da sektore hori tradizionalki eraikuntzari lotuta zegoela, eta sektore horren merkatua batez ere lokala zela. Sektore honetan gertatu dena, seguru asko izan da, makina herramientakoaren gauza nahiko desberdin bat. Makina herramienta krisi aurretik, aipatu dugun bezala, nazioartekotuta zegoen sektore bat zen, arrazoi ezberdinengatik aurreko
hamarkadetan edo dagoeneko nazioartekotze prozesu hori eman duena, altzarigintza sektoreari gertatu zaiona da, ura leporaino iritsi zaionean, beste erremediorik ez duenen izan seguru asko, esan du, hemen merkatu hontan ez daukagu zereginek, geldi dago merkatu hau, eraikuntza krisia dela eta bat eta beste, kanpo atera beharko dugu. Askotan enpresak eta sektoreak hola nazioartekotzen dira. Merkatu lokalaren kolapso bat etortzen denean, hasten gara beste lekutan zer dagoen ikusten, ezta? Berriro berdina gertatzen zaigu, eskualde mailako datu konkreturik ez daukagu, baina ikusten badugu Gipuzkoako altzarigintzako enpresekin ze gertatu dan, ikusten duguna da, makina herramientan konsolidatuta zegoen bezala, eta bageneukan bezala, enpresa kopuru importante bat urtero esportatzen zutena eta bar, altzarigintzan aldiz ikusten dena hazkunde garrantzitsu badagoela, baita esan behar da, makina herramientarekin konparatuta bendik nazioartekotuta dauden enpresa kopurua altzarigintzan txikia dela, baina azken urtetan ikusten dena da, hazkunde importante badagoela, bai nazioartekotzen ari den altzarigintza sektoreko enpresa kopuruan, bai esportatzen dutenaren volumen hortan, ezta? Ikusten da, aipatzen dut bezala, krisia etorri da, beste erremedioik ez daukagu, kanpoa irteten hasi gea, baina datuek ikusita esan daiteke, ez dira gaizki egiten ariko, ze konsolidatzen ari da nazioartekotze hori, ezta? Behin irtengo bagina eta gaizki aterako balitz, atzera bueltatuko ginateke eta listo, baina ikusita zifrak azten doazela, konsolidazio prozesu hori, makina herramientan bara iristeko, seguru asko, denbora asko beharko da, edo agian iritsiko gera edo ez, baina ikusten dela nolabait pauta positibo hori edo ibilbide positibo hori azkeneko urtetan, ezta? Merkatutan fijatzen bagea, aurretik makina herramientarekin egiten genuen bezala, normala dan bezala, internazionalizazioko lehenengo faseetan merkatun dibertsifikazio maila txikago izaten da. Normalena da internazionalizazioa etxe ingurutik hastea, eta gero urrunago dauden bai kulturalki eta bai geografikoki urrunago dauden merkatutara jutea. Orduan, altzarigintzaekin ikusten dana da, salmentak askoz kontzentratuak daudela Europan, Amerikak ere nolabaiteko pisua dauka esportazioetan, baina adibidez Asiara eta oraindik gutxi esportatzen da sektore honetan, ezta? Eta hain zuzen ere, herrialde mailan, nazio mailan sartzen bagea, Frantzia izango litzateke kasu honetan esportazioko merkatu nagusia, Belgikara eta Italiara ere desente esportatzen da, baina lehenengo bostetan Amerikako Estatu Batuak eta Mexiko ere horre izango genituzke. Orduan, Europara pausoa eman da, Europan nolabait esateko finkatzen ari da sektorea, baina Amerikan ere geroz eta esportazio gehiago daude. Baina nik zakizuk zuen agentziatik sektore guztiak horren gertutik ezagutzen dituzuela, beste datu batzuk gehitu nahi dituzun, nazioartetze aldera Itziberreko zen esplikatu digu, sektore diferenteek nolako nazioartetze maila daukaten. Guk datu bain ezaktuk ez ditugu ibiltzen, baita ere bestela egon berko ginekelako, pixket horiek konparazio horiek iten, ez? Orduan, gure kasun dakeun datu da, 2013-14 ingenun industri mapan, bai galdetze ginen industriei, esportatzen nahi altzin ala ez, ez? Orduan, datuen horien arabera, direkto eskualdeko enpresak esportatzen nahi zien kantidadi 1,15 da zen. Oin, zuk esan dezun bezala Itziber, hori baliokate baten barrun sartuko baldin magen ituzke, bai, aliauko gineke, bai, 1,80, 1,85 aliatzen nahi dien, produktu konkretu horiek. Orduan, datu kuantitatibo bezala, gauze berrik aportatzeko gutxi. Eta bukatzen juteko labur, etorkizuna nola ikusten duzue baiara honetan, Urola Erdiko baiara honetan, Begoña? Etorkizuna erronka handilekin, ez? Nik uste gehien bat langabeziena, hor erronka nagusietako dakeuna da, momentu honetan, enpresak eskatzizkiguten lan eskaintza horiek, dakeun langabezi perfil horiekin aldan bezala kubritzeko morue, formazio berezilekin ez, hor
apostu importanti dauke Iraurgi Berritzenek enpleguen ikuspuntutiken, eta bai programa bereziek, zerbitzu bereziek eta ekintza bereziek ipintzen nahi gea, azken 1601 pertsona horiei, aukeri emateko lan munduratzeko, ez? Orduan, hor da, gap hori, formazio berra eta lan eskaintzan arteko erronka hori oso berrezko ikuste dugu. Gero ja pixket, denbora ertain batea o luze batea, bai ikuste duguna da gure eskualdi nahiko endogamiku dela. Nik ez dakit hori nola neurtzean eta beste eskualdiken nolako kaute dauden, baina dakeun sentsazio da, gustatzen zagula danoi hemen bizi, hemen lanin, dana hemen. Eta hori nik uste erronka handile dela kulturalki hori aldatzeko gai ez. Nahi dugu hemen bizi eta hemen lanin, baina irikitasun batekin. Eta irikitasun hori askotan ez da erresa. Bultzetzen berriz formaziora biderako dugu, baina zenbat eta pertsona formau euki, bai kanpoako bide hori pixket behintzet buruen euki eta gero irikitasun hori berriro erakartzen baldin badute, ondik eta hobeto. Orduan, ze handiekin, gogo handiekin, erronka handiekin, eta positibismo punto horiren oski galdu gabe. Erronka handiak eta positibismo puntu handiak baita ere, Aitziberzuk labur nola ikusiko zenuke sektore desberdinen etorkizuna egin diguzun argazki horretatik? Ni alde batetik ados nator Begoñarekin, nik ikusiko nuken erronka nagusitako bat, eskualdeko ekonomiaren garapenerako eta berrikuntzarako lankabezia eta formakuntzarekin lotutakoa izango litzateke, ezta? Nola egin langabezian dagoen jende hori kualifikatzeko eta balio erantzi handiagoko lanpostuak sortu eta jende hori lanpostu horietan kokatzeko, ezta? Nik alde batetik hori ikusiko nuke, ezta? Ze gainera horrek dauzka implikazio ekonomikoak, implikazio sozialak denetik dauka, ezta? Eta gero, beste erronka bat edo aipatzekotan eskualde hontan ematen dena eta beste eskualde askotan ematen dena, gero ez eta gehiago aipatzen genuen, ezta? Eskualde oso industrial bada, industriak naiz eta krisi bat pairatu oraindik pisu garrantzitsua du eta inork ez du katzen hala izaten jarraitu beharko lukenik, inork ez du hori zalantzan jartzen, baina ikusten genuna zen, lehen aipatzen genuen saioko beste parte baten, enpresetara zuzenduta dauden zerbitzuen pisu nolabait txikia eskualde hontan, ezta? Eta tendentziatan ikusten da, naiz eta enpresa industrialak izan eta industriak pisu handia izan, ez dela lehen bezala produktu konkretu bat saltzen. Produktu batek zerbitzu batzuk dauzkala baita integratuta, ezta? Eta askotan ez dugula produktu konkretua bakarrik saltzen, baizik eta saltzen dugula esperientzia oso bat, eta ezta? Eta hori gauzatu ahal izateko garrantzitsua izango litzateke zerbitizazioa deitzen zaion prozesu hori, ezta? Eta hortarako beharrezkoak izango gintuzke enpresetara zerbitzuak bideratzen dituzten. Beraz, etorkizunaren erronketako bat izango litzateke zerbitzuen sektore hori gehitzea eta bultzatzea, ezta? Bai, eta ez bakarrik zerbitzuari bultzatzea, noski ezin ditugu bi sektoreak aislatuta eduki, elkarlanean gauza berriak eskenalizatea, betiko produktu industrialetatik haratago joatea, ezta? Hor, etorkizunerako dauzkagun mugarriak oneraino, eskerrik asko, Aitziber Lola, Orkestra Lehiakortasunerako Institutuko ordezkaria, eskerrik asko, Begoña Beobide, Garapen eta Berrikuntza Agentziako ordezkaria, eta gaur atera diogu hemen argazkia Urola Erdiko ekonomiari, eskerrik asko gure saioan egoteagatik, eta hurrengo arte ekonomia gurean saioan Tokikom edabide sarean. Zein den gure helburua?
Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako jarri dugu abian ekonomia suspertzeko plana. 200 milioi bideratuko dira 4 alor hauetara. Industria, lehen sektorea, kultura eta turismoa, eta gizarteratzea. Lehen urtean zehar 50 milioi bideratu ditugu jada. Baina inbertsio hau ez da zifratan neurtzen, izena bizenetan baizik. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzen ari diren pertsonen izena bizenetan. Ekonomia suspertzeko planak aurrera darrai. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa, Gipuzkoako Foru Aldundia.